Bai, egia da, Gasteizko zeharkaldia eta gero, hiriburu zaharrean ibili da gaur korrika, zeinen ederra den Nafarroa, euskarak lagunduta, euskaraz bizitzeko Nafarroa hori. Badator korrika. Sartu korrika22.amaika.eus webgunera eta jarraitu korrika 24 etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz-kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika 11an. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Amaikako kilometroa? Berehala. Ordu bete barru 11 terdik inguru horretan. Non hartuko dugun? Larragan hartuko du 11 telebistak bere kilometroa. Toki esanguratsua. Ahaztu gabe, gogoan duzue, ezurre memoria egin genuela. Bai, alaxe. Larragan tokatzen zaio 11 telebistako lantaldeari bere kilometroa. Korrikan baizik eta egunero. Hau bazuek, tipitapa, tipitapa! Korrika! Esan dezagun ozen gaztez, bagoazera, tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Euskal Herrian! Euskal amatu dena! Alkaizarrak! Eskerrik asko euskarari eman diozuen arengatik! Saioa gorazu! Antsoainek hainbeste zordizue! Iruñerriko mugimendu feministak hartutako kilometroan! Mugitzen ari gara Berriozanen lekukoa! Hau batzuek neskak! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Feministok ere! Euskararen alde! Olatu morea iritsi da korrikara! Antolakuntza pizkat egingo dugu! Korrikako furgoneta, lekukoa eta gero pankarta, bai? Pankarta eta jendea pankartaren atzean! Korrika badator! Hitzetatik, ekintzetara. euskaratik eta euskaraz. Sartu korrika22amaika.eus webgune berezian eta zuzeneko emisioaz gain, nahi duzun kilometroa hautatu, ikusi, deskargatu eta partekatu ahal izango duzu. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa egingo duguta. Aurten ere, korrika 11an. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Tipitapa, tipitapa! Badator, badator zurrika! Elurra badator! Aupa! Eta lekukoa non da lekukoa! Lekukoa ez bultzatzen! Lekukoa, aupa gazte! Aupa, jendea bultzaka!
Bueno, segi erritmo honetan, bai? Urbanetak egingo du pizka bat aurrera, gero motel egiteko. Zuek segi erritmo horrean. Lasai! Opa, Idoia! Venga, Idoia! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Opa! Atzo holtzean izan genuen Itxilesko irribarrearekin korrikaz bezalako esan beharrekoak esaten eta esan beharrekoi esaten eta zera nahi euskaldun guztiak zoriontzen. Tipi tapa, tipi tapa! Euskaraz lan egingo duzu ezue gainera. Hori da hori, tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Euskaldunak koituta gaude, zailtasunen aurrean ere indarra ateratzen eta positibo izaten. Mantxo jungo beha, ja bidea gaizki jarri. Tipi tapa, tipi tapa! Aupa, aupa zuen! Euskaraz, Ibai Ondon ere, elurretan ere, eta bagoaz, tipi-tapa, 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 Euskal Herrian! Bai, eguneko kronikak hemen dituzue, bai, kilometroak banan, bai, 11.eu-zen zuzenean sartu ezkero, zuzeneko seinalu duzue, baina zuzeneko seinaleaz gainera gauza gehiago non korrika 22.11.eus webunean zuzenekoa eta kilometro guztiak banan ikusi, deskargatu, elkarbanatu, inguruan, WhatsAppez, familian, lantegian, nahi duzuen tokian, hor duzuela dena txukun.
Kaixo Berlinetik, gu Daniela, Sven eta Johannes Gara. Berlinen euskara ikasten dugu Etxepare institutuari esker. Eta apirilearen 2an korrika ospatuko dugu. Ekin zuek ere hitzekin. Lasst uns mit Worten wirken. Gora korrika. Aizu, korrika jatorri zikira. Abai, egia. Barkatu, euskaraz ari zarete? Bai, Etxepare Euskal Institutuari. Primeran, ekin nork bere hitzekin. Kieta, nor jaume bukan. Tipi-tapa, korrika! Kaixo Poznaniatik, etnolinguistika ikasten dut, eta badakit hizkuntza hitz-hutzak baino gehiago dela. Historia eta kultura ere biltzen dituela. Etxepare Euskal Institutuak eta korrikaren leloak gogorarazten diguten bezala. Ekin nork bere hitzekin. Działaj słowami. Świadomie. Kaixo Euskal Herria, ni Lucia naiz. Mexiko erekoan euskara ere ikasten dugu. Soy Lucia y aprendo euskara en México, guiada por la UNAM y el Instituto Vasco Etxepare. Korrika es la forma de mostrar que el mundo es plural y que la lengua es una forma de identidad y de abrirse a los demás. Bere hitzekin. Actúa con la palabra. Kaixo, Mallorcatik, Etxepare Euskal Institutuaren eskutik Euskal Etxea artean euskara ikasten ari garenok bat egingo dugu korrikarekin. Ekin nork bere hitzekin. Endavant cessatges amb les vostres paraules. Ika, hemen dago korrika. Ika, hemen dago korrika. Ika, hemen dago korrika. Kaixo, Australiatik eta Ziniko Euskal Etxetik. Etxepare Euskal Institutuari eskerrak eman nahi diogu, mundu osoan euskara ikasteko ematen digun aukeragatik. Ekin nork bere hitzekin. Take action with your words. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Aurten ere, korrika 11. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Atzipoinan eta jokalariak Osasuna klubak erositako metroetan! Donitxoak ere, euskararen alde! Lehen mailako ligan, euskarazko izena eta izana dauken jende batalla! Haupa Donitxoak! Tipi-tapa! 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 Eta gaur, Osasunako heroia, Patxi Puñal, gola lekuko! Haupa Patxi guzuekin! Tipi-tapa! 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 Osasunan ere! Eta aztu gabe, korrika kantuz kantu serie berezia, Amurizarekin ekin diogu bideari, gaur noren txanda izango ote da, zein da zuen abesti gogokoena, korrika abestu gabe ez baita korrika. Gelditu barik. Kariketan korrika, korrika kariketan doa euskara. Kariketan korrika, korrika kariketan doa mundua. Kariketan korrika. Haide, korrika, bejon deigula. Berriro egin, korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika digula. Gure ritmoran Korrika, korrika, gure ritmoran korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari.
korrika bi, korrika mila eta korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Aupa Afrika. Aupa Koldo. Korrika badator eta bide horretan gogoan izango ditugu izan diren kantuak eta hor topatzen dugu 2005ean zuk zeuk egindako kantu bat, ez? 2005eko kantua Afrikak egin zuen, urtean atzera joan eta zer oroitzapen dituzu kantu horren inguruan? Ba, oso oroitzapen politzak. Zer neban espero, justo diska atara ondune 2004an, da kontzertu baten ostian etorri zane tipa bat, AEK-ko arduradun batek eta esan hauenek kanta itxeko eta geratu nintzane. Korrikaren kanta neuk egingot, eta hola neu. Oso politxa izan zen momentua eta bai, oparitxo bat niretzako. Lehen hitz egiten ari ginean elkarrizketa horretik aipatu duzu, zuk euskera AEK-an bertan ikasi zenuela, ez? Bai. Beraz, bi aldiz berezia kantu hori egin izatea, ez? Bai, hori AEK-ko veteranoan az, Fermin bezala. Eta hori niretzako beti egonaz korrika jaizetan ekitalditan daulan, da horregatik niretzako izan zen bereziza, ez? Korrikaren kanta egitea. Eta, bueno... Fermin aipatu duzu bera ere euskaldun berri izaki, pausos pauso korrika badator eta euskara ere pausos pauso ikasten den hizkuntza bat da, ez? Neketza da, baina orain erki hitz egiten duzu eta plazer bat, ez? Bertako hizkuntzaren jabe izatea, ez? Bai. Aipatu diguzu AEK-an ikasi zenuela euskeraz, beraz korrikako kantu egitea zuretzako plazer bikoitza. Bai, esan aldote AEK-ko veteranoan ezela, Fermin Muguruza bezala, eta berangatik jo nintzen AEK-ara, hau kanta entzun ondoren esan eban, nik bebai nahi dute euskara ikasi, ordune plazerra hori, haundiza izan zen. Korrika pausos pauso egiten den ekimen bat da, eta euskara ikastea ere, ez? Zerotik ikasten zara, eta geroz eta gehiago zoaz ikasten, eta gaur egun oso ondo hitz egiten duzu euskeraz. Eskerrik asko, hemen naukazue, bai, pausos pauso, dana holan apurke egin behar da. Eta euskaraz ganera askoz be holan lasaiago, gatzada, zaila, politxa, baina zaila. Musika munduan ere pausos pauso aritu zara, aipatu duzu korrikaren kanteritzi zela zure lehen diskoa kaleratu eta gero, eta beste pauso bat izan zen aurrera. Gogoan dut, kantu atera zenean, bazela korrikaren kanten artean bereizgarria, o behintzat berezia zela bestelako erritmo batzutan zetorrelako, ez? Oso zurea da kantua, hor dago fungiroiek badaude, druman basa badago erritmoan, eta korrikaren kantu baterako erritmo horrekin topera. Nik uste dut aproposa zala, ez? Korrika itxeko eta holan, ez dakit, erritmoa birgen duan, ez? Esaten eban, zerbait holan martxak inen birdau. Da estilo musikala ezberdina, ze hori da neuke eskaintzen dudana, ez? Nire musika baltxat ez dakiz zer. Eta pentsagen duan holan draman bas aproposena zala. Hori, korrika itxeko, dantzateko. Normalki lehenengo kantak Amurizak abestu zuen kantu tradizional baten gizara, gero roka irikitsi zen Akelarrerekin eta beste bat taldeekin, Trikitisak ere nahiko kanta eman ditu korrikarako, baina zurea esan bezala, erritmo beltzak nagusi, sustrai afrikarrak dituzten erritmo horietan sakonduz, rapeo batekin hasten da kanta, eta gero hor sartzen zara kantatzen. Bai, rapeoa eitzen eban Goiko, Jon Goiko Uria, da momentu horretan neu Zebilen turrak eitzen dolan, eta gero neu, pentsain eban bebai olako rapeo bat eitzia, baina esan eban ez. Itxiko dakinak eitzen hori, eta neuken gote soul partia ero, ez dakit zelan deitu. Soul, bai. Kantuak ni ere bai izena eraman zuen. Bai. Eta izenburuak pixkat adierazten du zer den korrika, ez? Norberak parte hartu dezala, geroz eta gehiago izan, ez? Edo nor partu hartu dezala korrikan, ez? Bai, da hori izaten dobe bai kantan, letran, Goikok esaten dau parte batian hori. Danok deko aukera euskara ikasteko, berbaitzeko eta zaintzeko. Hori da intentzioa. Aipatzen du kantakera euskara loratu behar dela egunez egun, eta horri baino gauzo begorik ez da euskara hitz egitea, ez? Bai, loratu inbir da, bestela galtzen da, hiltzen da, ez? Holako zer esaten dut, ere sakordaten zeu, bai, ni baino beto. Bai, hori eske berbain birdo, bestelan galtzen da. Eta neuk berbaitzen ez dutenian, gero ja konturatzen az,
galdu itzen dutela ez, orduan saiatzen az beti egunero pizkate berbaitzen. Aldo bane inean berbaitzen dut, beti. Zorrotzapen dituzu 2005ko urte horietan, kantatera zan, furgonetan jarri zuten etengabe, Euskal Herriko txotna eta leku askotan ere entzun zen kanta asko, eta oraindik ere kanta jartzen denean jendeak gogoan du, ez? Bai, dantzatu egiten dabe, neuk ez dut entzuten, ez? Baina, bueno, batzutan ipintzen dut tolan gogorarazteko, eta esateko, aberre ondinoku gustatzen jatan ero, eta entzuten dut, esaten dut, harto, ondino gustatzen jat. Eta, momentu horietan, nire kanta entzutia toki guztizetan nire txako plazerra da, ez? Juten zara eta esatez, hau neunaz, korrikaren kanta entzuten da, akizu, betiko kontua. Baina era berean, zuk egindako kantua bilakatzen da, Euskaldun guztiana eta mundu guztian esku jartzen da, ez? Hori da, korrika duen beste gauz polit bat, ez? Bai, Bartzelonan bebai, entzunen eben, ezaguten eban jentia, horra, zu korrikaren kanta egin zenduan da, nu flipaten. Bai, orduan zabaldu izan asko. Henek izen hainbeste zabaldu izango zani, baina, bueno, ondo, harto. Aipatu dugu, letra ere zuk egin zenula, ez? Zure esperientziatik, haekan euskara ikasi zenuen, eta letran askotan hori aipatzen da, ez? Euskara zaindu behar hori, euskara ikasi, eta pausoz pauso aurrera egin, hori da pixkala letraren kontzeptua, ez? Bai, hori da. Leloa zan, ni ere bai. Da tipak esan hauen, en plan, hau ipini berduzu kanta, ni ere bai, da bakarrik horitan, ni ere bai, ta zer. Orduan hasi nintzen, korrikaren kantak letrak daulan entzuten, jakiteko pizkaten nundik joan. Momentu baten jesarri nintzen da zan, hau egin berdau. Da purke-apurke, atara zan. Normalean ez dakizelan egiten doda zen kantak, Azten haze idazten da, pum, momentu batean egin ja. Eta dira kantak azkenean animatzen dutela korri egitera, ez? Parte hartzera, eta zentzu horretan, korrika bat horren honetan, barnean zerbait pizten da beti, ez? Bai, korrika itxera eta ikastera, eta praktikatzera. Ze umiek bebai egin berdabena da hori, praktikatu berbain, korrikain, da korrika itxeko nik uste dut aproposana dela. Bueno, aproposena ez, aproposa. Hola, ja, saltzen dira kanta, bai. Oso ondo, Afri, gu gozatu genuen kantarekin, kantu berria ere badator, baina segurazki korrikak irauten duen egun hauetan, berriz ere entzungo da kantu hori, eta esango nuke garaian ausartu izan zala kanta, eta gaur egunan entzunda ere oso kantu aktuala dela esango nuke, ez? Euskal Herrian adibidez, giro elektronikoak geroz eta gehiago dira, druman basa gero eta gehiago dago, baina gu hitz egin ari gara, kasi 20 urteko kantu batez, ez? Eta garaian hemen hori egiten zen eta euskeraz. Profeta, ez? Zein ondo hori entzute, posten nau. Bai, eske hori neko entzuten dute gaur egun da esaten dut, nahiko aktuala da, ez? Niretzako oso ondo dago, neu oso pozik geratu nintzen, emaitzaz, Israel Monzoncillo, Ernesto Maestro eta Irurok egin genduan, musikia, da gero neuk letra. Da Iruron artean nahiko lan politxa atara genduan, nahiko arro sentitzen horretaz. Ederki, Afrika, kriston plazerra zu berriz ikustea, kanta berriz entzutea, eta hurrengo korrikan ikusten gara. Benga, ba. Ni esker. Bai, zuri. Euskara bihurtuko da loretsu bat, gu denok landatua, guazen bakorrika, Euskaraz mintzatuz gure artian, belaunaldiz belaunaldi, korrika, ni ere bai. Guazen korrika datorrela. Guazen horrera guazen,